Azken 6 urtean, Hendaia biltzen taldeko hautetsia izan naiz udal gehiengoan. Kargualdian ekonomia sozial eta solidarioa bultzatzeko zentroaren ordezkaritza bete dut. Iker Elizalderekin batera laneko laguntza zentroa sortu dugu, 3 ardatzen gainean lan eginez. Proiektu sortzaileak lagundu haien egitasmoa burutzen. Lurralde mailako proiektuak sustatu, adibidez, Reziklarte, Hendaiakop bordailan fabrika. Tokiko egitura ekonomikoa sustengatu batez ere enplegu formulumaren bitartez. Lanekotik proiektu berria dakarten pertsonei beha izanen naiz, bai, eta herrian enpresa berria sortu nahi dutenei ere. Jadanik badugu lan eremu partekatu garatzen segituko dugu. Garaiogune eta aduana zaharetako eraikinak erabiretzen jarraituko dugu. Lur erreserbak ere handituko dugu, jadanik instalatuak diren enpresak gara daitezen eta euskal elkargoarekin elkarlanean berriak etor daitezen. Ofiziale, enpresetzako eremua plantan ezari behar dugu. Polanpoarekin jadanik dugun partai deza lantzen segitu behar dugu. Portuaren eremua garatzeko eta optimizatzeko lan eginen dugu. Tokiko erakileekin elkarlanean. Ekonomia sozial eta solidarioarekin lotura duten jarduerak ere bultzatzuko ditugu. Ekonomia bizi eta dinamiko baten parte baitira. Proiektu nagusi horiek gure bizi lekuaren mailan garatu beharrekoak dira, hau da, Birriatun, Irun, Hondarribia, Uruña eta Bortziriarekin batera gure lurraldearen ekonomia indartu nahi baldin badugu. Lagintza horretan urrats berriak eginen ditugu eta translanekin proiektuaren bidez gure bizilekuan partaidetzak indartuko ditugu. Enplegu sortzeak trabarik izan ez dezan. Orain dela urte batzuk etorren naizela Hendaiarat bizitzea. Hendaia niretzat hiri irekia, multikulturala da. Bertan hainbat elkartetan integratu naiz, naturalki, eta hor deskubritu dut Hendaia biltzenen lana, programa, proposamenak, eta horrek nahiko idei erakargarriak egiten ditu, baita proiektu kolektiboei buruz, laneko proiektua da adibide bat niretzat, eta baita bere konpromiso bai ekologiaren alde, bai hemengo kulturaren alde, eta horregatik sostengatzen dut Hendaia biltzeneko ekipoa, bere hautagaiak guztiak.